Kaleatera balin bagia izan da, ezagutu arazteatik azta jenderi, zer da nagusi lan. Eta, klaro, badakiu, jende badakila, azta guri ezautzen gaituzte, gabiltzen hori ezautzen gaituzte, eta badaki ez egiten ari geren, baino ez deguna da nahi gutan bakarrik azta oinarritzea, baizik hau zabaltzeko modu bat egiteko bidea eratu dugu. Eta orduan, hemen martxan gaudenok, prestatu gira mai honen aurren jartzea, eta alde hone horrin, jendei akustea edo adieraztea gure ekintza zein dan. Eta batzuk jartzen du interesa jakiteko ze egiten dugun. Beste batzuk etorri eta papera hartzen dute. Eta beste batzuk behiz, hola eta dios, eta jazta. Eta nola, esautzen gaituzte, badakie, esan ez bezala, berriro hemen zaudete, ez? Gazira baten, ia etzion jendik esan berrik ere. Jende ja be apuntatzen zen, eta jatu ginen desente izatea. Baina gero ez da gutxiago jongea, zatik jende edateko bat adinegoa zen, eta ja adin batetik aurreare, bakizu, ja indarrak ere juten die gutxitzen, eta jendeak gutxi behar izan du dio ekintza hori. Eta orduan, hoien ordez, berririk ez da sartu. Eta pena da, jende bat, hau ingo lukena, informazio faltan izatea edo oide interesan falta izatea, zatik, klaro, hau doainekin berriko lan bada, eta hori da norberai sortu behar zaion ekintza. Baina ez hori bakarrik, zatik, guk inbitatzen baldin badu gauza hau egitea, betik ematen dio jende horri ez da motibatu, nola bait ere, ontan ekintza, ontan hasteko. Normalen da, bakartik arkitzen den pertsonai ez da lagun egitea, eta lagun egitea bakarrik ez baizik entzutea, haien beharrak zeintzu diren. Eta orduan gure neurrin erantzuten saietzen laguntzea. Eta hemen hau irik izan garaien Lazkako egoitza, txindoki egoitza irik zabaldu zanen, eskatu ziguten baitere, guk posible izango teken duken, hori hango jendei, zarik, han oso bakarrik argitzen zala, bat kanpotik etorrerako jendea, eta orduan familiko kidek ez ziluzten garaien, guk jungote ginen, persona horiei ere, konpaini bizkat egitea, eta gero ikusi gendun, konpaini hortan, batzuk ere, zeukela, izugarrizko gauzak esateko gogoa. Eta, daukeun esperientzikin esango dizut, oso aberatsa izan dela, ez bakarrik, beraientzat, baita ere guretzat. Zatik ez guk askotan igual pentsatu, eta nik honi zesan behar diot edo, zein behar diot honi, ez ikusi lehendabizi, pertsona nola dan, zegoeratan arkitzen dan, eta gero horren araberan, erantzuten segitzen lagundu.